2009 kudeaketan garrantzitsu izan diren instituzioak dei egingo ditut. Gaur egungo zuzendaria, institutukoa, hezkuntza sarieko Begoña Pedrosa sailburu ordea, eta Igori Itxaurti ikuskaria. Mesedez. Sorionak, hemen ikusi dugu lorpenak, baina hemen nahi duguna da etorkizunera begira lan egin. Hemen dekogu kimuak, baina jarraitu behar dugu ereiten, jarraitu behar dugu lan egiten. Gaur ospatzeko egune da, baina bai gogoratu behar dugu momentu oso gogorrak bizitzen ari garela, eta aprobetzatu nahi dut momentu hau eskertzeko irakasleak, eskertzeko zuzendariak, gurutze, lan ikaragarri egin daudelako. Batez be, gure etorkizuneko pertsonak, hemen gure baiara, baina Euskal Herrian ez da hemen ikasleak, hemen dekogu etorkizune. Bai, Eta, gu laguntzeko gaude, eta beste da Sorionak 50 urte betetze honegatik, eta ea beste 50 ere egiten ditugu. Eskerrik asko da Sorionak. Denoi, etorri zarien guztioi, eta batez be hori komunitate osoari, hezkuntza komunitatea gara, danok egiten dugu lan elkarregaz, eta hori da importantean, ez da? Eta espero dut hori jarraitzea holan, ez da? Guraso, eta gu langileon arteko elkarlanean, hori da importanteena. Bai? Eskerrik asko. Orain, Igorreko udalak oroigarri bat eskainiko dutzoe. Egindako lanaren eskertza moduen. Eta oroigarria gaur egun guztiuteko zuzendariak Gurutze Bareitzak jasoko dau. Datorrela, Igorreko alkatea eta ikasle oia Dan Ilargumuzio. Ilar, gure dozuz berra batzu gota? Zo berzoran izizik, Berretzorik enoa botaten, baina Sorionak 50 urte egiten, beste etorri daitezala. Badakigu egoten dauen harriek urrune dakarrela, eta urrune dauen etxean, urrune dauen eskualdean, ez da sekule ogirik faltauko. Orduen, segidu daigun danon artean, errotarri hori euskotuten, kalidadezko eta euskalduna dan hezkuntza sistema baten alde, eta arratia BHI sendo baten alde. Eskerrik asko eta zorionak.